Ia. Ondarotaraga, akabo ba. Baina naturalatzen dugu berba. Bueno, horrengo guberneo dela, bai. Musu kondo segi. Bai, eskerrik asko. Epa, hemen ontxe bera, enberana minatut ezazela. Bai, minatute baina ja pasazta. Ontxe ikusi izan behikuk eta aldi moztu. Presaz orduan gerrako, bai, bakixo ben ikusiko estazu. Inazixu. Hala, Bueno, horrengo guberneo dela, Musu kondo segi. bai, eskerrik asko. Epa, hemen ontxe bera, enberana minatut ezazela. Bai, minatute baina eskio pasazta. Ontxe ikusi izan behikuk eta aldi moztu. Presaz orduan gerrako, bai, bakixo ben ikusiko nazu. Inazixu. Hala, agur.